Eguneroko bizitza ikatza bezalako labe xomorruak isurtzen hasi zenian. Otisredin badiako kaian eseri zen aide plano eroriei kantatzeko. Ta sagarraren loreek su hartu zuten eta niri odolasi zitzaidan. Sudurretatik baldosa xuriko komuna publikotan pornografia irakurtzen haren entzenian low off. Eta alkimistek txosten bat eman zuten argitara plusbaliaren alde azalduz erabat. Eta errestaurantetik bi homosexual bota zituzten arrazoin komertzialak zirela merio. Bakardadearen milakako pia imprimatu ziren neguaren atetan geundelako eta ene osaba batek postale bat izkribatu zian stop ene urte betetzia zelako stop iloba. Eta bide batez bere seguru etxila konseiatu nahi zidalako inoiz ez da jakiten noiz. Eta ene maitaleak telefonoa jo zidan kobre zaporeko maitasunez gauaren erdian. Eta hau dena eguneroko bizitza ikatza bezalako labe xomorruak isurtzen hasi zenian. Etengabe gero ernari gelditu zenik, baina zerutik aterkape jausitako espermaz. Alkandora, larroxak, xuria gorridunak, beltzak falsuak, errestan eramanez. Eta aste berian ni puta bat naiz, oiuzkatu zuen ezkontza despedidan xampan. Olibetik batetan bere lehen gutun erromantikoa osatu zuen sekretaria lotxatiak. Eskalek bazpare trapuzko etxiak jaso zituzten zubipian mitxeletak babesteko. Katiagorriek supermerkatuari eraso zioten altxabesuak nondain txaurkaja fuertia. Negua heldu zen azkenez eta antzerrek ube bat egin zuten zeruan.
Dispensariotan antitristezi pildorak banatu zituzten ugare. Egitoko zazpi zurriten edizio galdu eta korregitua usmatuz. Zoriona gramo kasaltzeari ekin zioten tronoain geru eta kerubie. Bertute kardinalek igotze desnaturala eman zuten Erromako bolsan. 1000 liburu erregalatu zituzten bankuekora eta bereziki laborale mapian. Baina alferrik zen berandu dabiltza eta ez dute ezer lortuko nezkero. Palazioak lurrera doaz, kartzeletako hormak pitzatu egin dira. Eta kulibro gabiltza kaletan, tirantezko galtza laranjaz jatzirik. Libro, libro.